Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua, hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta bueno, herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza, bueno, familiengan eroiden lan bat izan delako edo instituzioengan askotan, ez? Eta bueno, ba pixkat faltan botatzen, ez? Ba garai batean hain naturalateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunitateak, herriak, herritarrak zaintze hoi berriro ba pixkat aktibatzeko ideia horrekin ba martxan jarri genuen ba proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan bueno, ba diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuekin ere bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin zien. Eta bueno, jada eskuartzea martxan dago, 25 pertsona daude eskuartzen momentu honetan. Eta bueno, ba, orain falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez? Dela komunitatea eta herria aktibatzea. Orduan hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira eta ba hoixe da helburua, ez? Gu elkar zaintzea eta ba tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean, ba ondokoa zaintzea, ez? Eta batzutan, ez, ematen du konpromesu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Programaren helburuetako da ba zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza ba pixka bueno, ba udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala ba bueno, lantzia, ba bueno, ze eskaintzia dakau, ez? Askotan hori da galdera. Eta pixka hor pertenentzia landu, ez? Eta bueno, ba komentat deno dakigun bezala ba gure gizartean denbora ba bueno, pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da ba bueno, askenean hau izan berdula aldeuna egiten ta horregatik iten dugu lehenengo ba, elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia, bai? Azkenean da denok irabazten dugu, deno gea herrian parte eta azkenean gure helburutako bada hori, ez? Ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzia dakaten, ez? Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna auzo zain izan nahi duen pertsonakin da pixkat bueno, ba, niz eskaintziak at, Bastian ordu bete, Bastian ordu bete. Aztian hiru ordu, ba hiru ordu. Nei guza ezaita hau, ba hau konpartitu nahi dut. Ta bilatzen deuna da, ba karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta bueno, ba aportazio bat bezala, ez? Azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko. Bi motatako auzozainak izango liateke eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, ez? Hau izango litzake herritar bat non bere denboa eskaini nahi dien taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, ez? Hori izango litzateke dinamizatzailea eta gero beste izan auzozain banakakua. Banakako azkenean izan daiteke, bueno, bani miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, ez? Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, ez azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei ba atentzioa jarri, ez? Ba izan daiteke ba azpiko bizilaguna, ba bere ohiturekin jarraitzen duen aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten balen bat zerbait aldatu dela, ez? Ba zaintzadirekin jarriko nintzateke harremanetan eta ikusiko genuke zer gertatu dan edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Jartu berri egiten diogu deialdia, ez? Azkenean animatzeko komunitatea berriro, ez, aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera.